Kaixo? Aupa, kaixo? Zer, galduta? Galduta uste ezetz. Aber ba? Baina, bueno, hemen paisajia ikusten, zu bezala. Kristona dago, ez da? Izugarria. Hemen dakazue parajia eharra. Bai. Hemen ebilen, aber, ze kotxe pasatzen dien, zein ez dan pasatzen. Nola? Eta gure bizilaunek, aber, zenbat bizilaun pasatzen zaizkiten, etxe horretik gainitzen behidatzen. Ah? Bai. Kotxiak gora eta bera ikusten? Bai, ematen du ez, baino herri txiki honen mobilidade asko dauke. Ah, bai, Bai, eta bida mentxe daukuzue bat, adibidez. Ah, bitxo kotxe bat? Bai, hau abali aldeak muga, kotxe hau. Aio! Gero arte! Aio, bai! Jatorrak, Jatorrak. Gehatu ina, berzen nahi duen? Bai? Gehatu intzaigu, torri. Bai? Kaixo? Ez que hemen nahi ginean, eta esan dinagorek, zehola beira, hori bizilaunak gora, eta kotxia bera, eta jende asko pasatzen omen da mendik. Aramako gaigu, altzati buetan juten baino aramako gaigu. Hemen jarri behar deu peaje bat gainetik. Ojo? Pasatzen zaten guztiri, tik-tak, venga, eurotxo bat patzea ingo deu. Oain gontan heldu ez dizuegu eskauko. Lelenak izatintzeate, eta aurrea. Gu abixue pasatzen jungo geha bakarrik. Pi! Eta ja, aurrea. Bueno, ondo bazkaldu, Aio! Agur! Ondo segi, aio! On baserri ebeak esan duen bezala arama da, baino pasatzen dien bideti da hemendikan. Peaji hauet orduan? Claro. Lekua bado. Hemen peajia jartzeko Bai nik ba, ikustet. baina bat pi, Eurua barrerita, sartu eta aurrea. goizetan pasatzen dien autobusek, ikastolarako pasatzen dienak, lurralde bus edo publikokok dienak ere baita pasatzen die. Oiei bai, Hau idanei pasau hartzaile. Oiei 2 euro. Haundik die eta sobre volumen gehiago kobratzen jungo geha. Hoi da. Oiek 2 euro. Herrikontzat euroko gehatuko geha eta beste pixkati join marko zaila. Hori ere ondo iritze zait. Ez? 2 eurotxo? 2 euro bai. Bai, ez? 2 euro bai. Nik uste bida bat horrela besten bate. Han beste bat dator. Egon hemen, Bai, lasai. Korri bat hor da. Korri miren. Kontu, Bai. Kaixo. Herrikoa zea? Ez da herrikoa. 2 euro. Bueno. Izena? Iñaki. Iñaki ni miren, da behan agore. Dinagore. Nungua zea? Leaburuko. Nungua? Leaburu. Leaburu. Urruzuti datorre hau? Jo, zertu ezatoz? Terreno, garbitzen. Jo, gaixoa. Herrikoa ez balimazea 2 euro. Zupetxa gero bide hauen mantenduta da nahi bardiela. Ez, horratik ez dut epatzen da, horratik hasi bargea kobratzen oain. Bueno, 2 euro bat laskatu. 2 euro? Bai. Esan da guzu. Eta askotan pasatzen zea? Ba, azken aldeik, bai. Ba, mendik aurrea? Beste bilen bat bilatu hartu duen. Ai, beste bilen bat bilatu. Bueno, zuhun abisatzen jendiai, diruak hartzeko. Egon, Arrapau gabe ni hoin, Ale, pasa. Libre. Ale, gero arte. Aio. Ez que etzaigu ahi ondo ateatzen, no? Baina, bueno, ikusi zue. Claro. Esto es una inversión. Esto es una inversión. Aizuna gore eta bertako altzea? Bai, ni hementxe bizi naiz. Ni berez lazkauka naiz, da nere senarra hor bizikoa da. Eta, bueno, baserri bazion hemen saltzen, baserri zar bat, eta animatu ginen, eta hementxe erosi gendun. Etxeberri goikoa. Etxeberri goikoa? Bai. Hemen danak goikoa da. Eske aldapa gora da. Claro. Dana gora kaua. Hoi da. Danak goikoa, claro, gauzara goian daulako da. Hoi da. Han egon beste furgoneta badakau. Ara, peaje. Ojo. Ezin dezu pasa, baina badao! Ezan dezu ikusi baina! Ezin... Hau aurrea. Hau! Aizu, eta nagore, lana bertan itezu? Ez, nik autoeskola badauket, Ojo! bai? Autoeskola? Bai, autoeskola. Nagore, ez dakizu ze ondo etortzen zaiten zutan lagunak izatia. Bai, badakit, pixkat. Nola bakizu? Badala, garaia ateratzeko. Ez da, miren? Eta, hemen goian bizita, Bai. nagore, herrira asko jaizte altzeate. Soziadadea juten geha, afaritxok eta bazkaritxok eta itxen diteu, eta gero, pues herriko festak. Eta noiz izatea hemengo festak? Iraien bukeran, San Migueletan. Ah, San Miguelak, ondo. Bai, itxen da frontenis txapelketa, tortilla patata, herriko bazkari edo afari ere baita egiten da, eta aurten disfrazatu ingeala. Osa, herriko festetan disfrazatu itezeate? Bai. Zertaz? Ez dizut esango. Etorri nerekin, eta ikusiko zu. Ui, eitxo pixkat. Apa, kaixo! Segundo, baina ezin da jugun. Segundo bat. Bertako altzea. Eurua ordun. Peagia jarri dugu hemen. Peagia jarri dugu.
Txartela urket baino. Ba, ez dakau, txartela ez dakau. Bueno, urrengo hiletik aurrea, jakin, peajia dola, bale? Vale. Venga, eurua, Aurrea. Aio, maja. Oin kola dakau. Apa, kaixo? Bertakoa? Bai. Oso ondo, eurua? Eurua balakazu? Bai. Edo ma, oso ondo. Bakarra da. Hoi da. Oso ondo. Bertakoak eurua, kanpotarrak 2 euro. Pues nada. Lehenengo eurua. Nagore, lehenengo eurua. Karri. Bueno, zure izena? Janire. Janire, ni miren. Opa, urte askotako. Jakin, lehena izan zehala, Ez gure zera. lehenengo eurua lortu daula. Eskerrik asko Janire, benetan. Hoi, lasai jun. Vale, Lasai. Askotan pasatzen zea? Hemen dik egunero. Ba, kartera ondo beteta ekarri. Venga, aurrea. Aio, Janire. Kontu kono. Gure lehenengo eurua lortu daula. Aio! Basan garaie bat indeu. Lehenengo eurua. Hola bai.